Pasatutar jartzeko da utzu daik edo, jende animatzen dute da. Bai, mugimenduak eta gehienak urreko aste. Eta baina benako aste, hau txoek zure mugimendu gehien. Zerrak emago dizu hori ere. Eta baina eskaparaten bat egotzen dut da idea ikusi gai. Bilgaren ez zebalde, hortzila tanten pasa, zelo gantxe tanten pasa, berriko. Eta hilekin nola baitin guretu do, eta hileari beste goma batekin, hileko goma batekin eutxi, bale? Beste goma batekin. Hilek ere atzea eta gantxo edo urpilak gurutatuta urretik atzera pasata. Hau ondixua bada bestea baino, igual lealda beneko tamaina egoki guazan. Hilea biztan dala, irukia ipini, iru punta duta eta eskinatako bi puntak azpikaldetik gurutzatu. Komeni da hor puntatiko moduen ezkerralden ikintzea. Buelta hundigo eman, goiti bera buelta ematen zaio gurutzatuz. Atekin nahiko? Bi, abete. Korapiloa behan egitea lortzen da ezen moño azpian beti gendizten da disimulatu hago. Maialen, urratza gualdan gutxina ikusi behar da burue bakarrik. Hori nahi dut ikusi, hasi da. Bai, nik egiten nahi nuen.